Kaixo klasikideok, zer moduz? Iarte egiten niri buratu zaigu bideoz horrela ariketa bat egitea, batetik klasiko guztiek izan dezagun gainontzekoen berri, jakin dezagun zelan egon diren, eta bideo batez ere horrela ahozko mintzaera praktikatu izateko. Hau da, gure euskara ahoz erabiltzen dugunean praktikatu izateko eta horretara ohitzen joateko, bai? Eta zer kontatuko dizuet? Batetik zelan izan ziren hasierako egunak, zelan pasatu nuen, eta horretarako azaldu behar dizuet ni naizela pertsona bat normalean ez dela astean zehar denborazko etxean egoten, normalean joan egiten naiz edo kantua ikastera, edo bestera, edo normalean gauzak egin behar ditut, eta naiz pertsona bat ohituta dagoena gauza asko egitera. Eta batean guzti hori eten egin zen, eta etxean gelditu behar izan nintzen, bai? Hori aldaketa nahiko handia izan zen niretzako, Horrez gain oso estres handiko egunak izan ziren justu ondorengoan. Hau da, klaseak eten eta ondorengoak. Guraso guztiekin harremanetan jarri behar izan nintzen, horretarako guztiekin kontaktatzen saiatu, ez da erreza, ze batzutan ez dizute telefona hartzen, etxetik egin behar duzu guztia, nik ere ni gurasoekin bizi naiz eta moldatu behar izan nuen leku bat lan telematiko hori egin ahal izateko, konexioekin arazoak ere izan nituen. Bueno, estres handiko egunak izan ziren, denbora gitxi eta gauza asko egiteko eta zelan egiten jakin harik, ez da? Eta hori zaila egin zitzaidan, denborarekin joan naiz ohitzen. Zelan nagoen gaur egun? Gaur egun nik uste nahiko normal, nik gurasoekin bizi naiz, horren egiten dudana da, etxeko erosketak eta nik egiten ditut, haiek egiten ez daitezen. Eta orain aste santuko porretan, hasi naiz, bi gauza egiten hasi naiz, ordura arte aburtxu bat lotxa edo nagia ematen zidana eta hasitu denak egiten. Batetik hasi naiz kirola egiten, hartzen dut etxeko egongela eta luzetxua da, eta korrika egiten dut egongelan zehar alde batetik bestera, atzo ordu erdi zegoen nintzen, beste egunean 20 minutuz, gaur esperut ere beste ordu erdi bat edo egitea korrika, bai. Eta bestetik ni, naiz eta niri asko entzun egian abesten eta hori, nahiko lotxatien naiz nire ahotsari dagokionean, bakarrik abestea jendeak entzuten badit, lotxa putxu bat ematen dit, eta lotxa pila bat eman dit etxean abesteak, ez goian, etxe barruan ere. Eta ez dut abestu, duela 2 egun arte edo, ez dut ezer abestu, osea, horrein ja aurruzerako doa, eta esan dut, egoitz, zer egin behar duzu, ezin zara horrela egon. Eta abesten hasi naiz. Eta pena ematen dena da nik astezenturako, neukan asmoa, motorrarekin bidai bat, atzerrira bidai bat egitearena, eta ezin izan dut egin. Eta, nire lanaz aparte eta, astezentu honetan ezin izango dut hori egin, baina bai egingo duena da, planifikatu etorkizuneko bidairen bat eta aurrera begira, ez dakit noiz, noiz ibilia aldi izango dugu lasai, ekainen izango da agian, uztaian ez dakit, baina hori iristen denerako, bidai bat egin ahal izateko. Hori da orain daukadan ilusioa, hori da prestatzen ari naizena, eta hori da putxu bat nire bizitza. Nire rutina eten zen, rutina berri bat egin behar izan dut, eta hemendik lan egiten jarraitu beharko dut. Bai, ilusio handia egiten ditzuei buruz gauzak jakitea, eta oso egora gogorrak izan dira, eta ikusi dut, lan egiten ibili zaretela, esfortzu egin duzuela, eta ez dakit zelan, zeurenik ez dakigu zer egin edo zelan egin, baina argitagarri daukat hori baloratuko dudala, bai? Ezin izango dira azterketa normalak egin ziurrenik, baina, baloratuko dena da norberak egoera zaienetan egin duen esfortzua, bai? Zaindu eta ikusiko gara egunen batean, espero? Agur!